Erdiaroko iriguneak, erdiaroko almendra izenez ere ezaguna, milaka urteko hiri baten historia ezagutzeko aukera ematen du. Bertako bazterra karakatuta, arte gotiko, errenatzentista, barroko edo neoklasikoko elementuak dituzten eraikin zibilak, jauregiak, dorretxeak eta templu esanguratsuak ezagutuko ditugu. Espainia plazatik edo plaza berritik hasiko dugu ibilbidea plaza nagusien historiako lan nabarmenetako bat da. Mila zazpireunta lauro bat eta mila zazpireunta lauro mar artean eraiki zen, justo Antonio Olagibel arkitekturaren jeinuaren zuzen daritzapean. Karratu perfektua osatzen du, berreunta hogei oinekoa alde bakoitzean, eta arkupea erdi puntuko arkuez osatuta daude pilastra klasikoekin. Gaur egun, iparraldeko hegala udaletxea hartzen du, Fatxadan, frontoi triangelu gainean, gazteizko armarri heraldikoa ikus daiteke. Egunero, harratxaldeko zeietan, erloiuaren karilloiak Wellingtonen garaipena sinfoniaren notak jotzen ditu. Bedobenek komposatu zuen eta mila sortzireunta amairuko gazteizko bataian kokatuta dago. Iriaren historiako gertakari internazionalena da, Napoleonen tropen porrotarekin amaitu zena. Andre Maria Zuriaren plazan jarraituko dugu orain. garren mendean eraiki zuten, naiz eta garren mendean itxura hartzen hasi zen. Hiria handitzeak arresietatik kanpo utzi zuen eremu hori. Mila zazpire unta lauro Espainia plaza plaza berria eraiki ondoren, bere azalera murriztu egin zen. Mila bederatzire unta amazazpian, gazteizko bataiaren monumentua inauguratu zen alaba generalaren irudia goraipatzea izan zen helburua, gazteizko bataian iria arpilatzetik libratu baitzuen. Plazak izan dituen erabilere idagokienez, garaibatean iriko merkatuen egoitza izan zen. Gaur egun, topagune ezaguna da. Aurrerago aipatuko dugun San Miguel Eliza Miresteko puntu privilegiatua ere bada. Iriko ikur bihurtutako landare eskultura bat ere badu plazak. 2000 eta amabian inauguratu zen, gazteiz Europako hiriburu berdea izan zen urtean. Ondoren, errementari kalera abiatuko gara. Antzinako gremio kaleetako bat da, eta bertan lan egiten zuten eta tailerrak zituzten errementariei zordie izena. Handik metro gutxira, plaza txiki batera iritsiko gara. Plaza horrek San Roque kantoirako sarbidea du, eta alaba eskibel jauregira ematen du amabosgarren mendeko eraikuntza honek bidorre txiki ditu alboetan. Historian zehar, alabatarrak bizi izan dira bertan. Jauregian, beste pertsonaia ja ezagun batzuek ere lo egiten zuten, besteak beste, Frantziako Frantzisko lehenengoak eta Wellington godukeak, alaba generalarekin batera gazteizko bataiako garailea izan zenak. Jauregiaren fatxada nagusian, bataietako erlojua ikus daiteke. Esaten denez, erloju hori itxasontzi ingeles bati atzeman zioten trafalgarko bataian. Une batez errementari kalea utzi eta sanroke kantoia ikusiko dugu. Kantoi deitzen diegu erdiaroko iriguneko kaleak goitik behera zeharkatzen dituzten kale txikiei. Bitxikeria gisa, sanroke da iriko kalerik ez duena. Errementari kalera bueltan, metro batzuk aurrerago, San Pedro Apostoluaren eliza aurkituko dugu. Amairu garren eta amalau mendein artean eraikia, templua Monumentu Historiko Artistiko Nazionaltza hartzen da. Erdiaroko iribilduaren mendebaldeko arresiari atxiki zitzaion, iriak izan zuen bigarren arresiari. Horregatik, mendebaldeko hormak besteak baino lodiagoak dira. Amalau mendeko portada gotikoa, errementari kaletik sarbidea duena, Euskadiko eskultura multzo garrantzitsuenetako bat da. Errementari kaleko hogeita zazpigarren zenbakira ino jarraituko dugu, han baitago alamedako markesaren jauregia. Eraikin monumental hau, gazteizko arkitektura barroko etxetiarraren adibiderik onena da. Mila zazpireunta hogeita maika eta mila zazpireunta hogeita mabos artean eraikizuten, Bartolomeo Ortiz de Urbina Alamedako lehen markesaren ekimenez. Fatxadan, motivo arkitektonikoak imitatzen dituen dekorazio piktoriko bitxi bat nabarmentzen da. Izkina batean, urbin tarren armarri handi bat ikus dezakegu. Errementari kalean ere, Otxanda Andrearen dorrea dago. Amabos mendeko etxe gotor batean du jatorria, iria defendatu zuen bigarren arresiaren gotorleku gisa eraikia. Hamasei garren mendean berrera ikizuen Andres Martínez de Iruña jaunak, eta bere alabaren izena jarri zion, Otxanda Andrea. Gure urrengo geldialdia aldia, burui jeria plaza da, edegile eunda berrogeita margarren zenbakiaren parean. Plaza erdi haroko ijerri zahar bat izan zen, ondoren beste erabilera batzuei bide emateko. Adibidez, izena buruiarien gandik hartzen du. Oial eta eun euleei deitzen zitzaien horrela, eta iriko inguru honetan jarduten zuten merkataritzan. Etapa horri erreferentzia egiten dio denboraren arira muralak. Alde zaharreko eta iriko beste auzo batzuetako fatxadetan aurki daitezkeen lankidetza lanetako bat da. Buruileria plaza inguratzen duten eraikinak gazteizko aipagarrienen artean daude. Ona hemen adibide batzuk. Hurtado de andatarren dorrea iriko eraikin zibil zaharrena, edo maturana berastegi jauregia. Azken eraikin honen kanpoko orubean zutegi bat egon zela uste da, eta zute baten ondoren, amaseigarren mendean, jauregia eraikitzen hasi ziren ondoren goanditzeekin. Interes handikoak dira baita ere portaloia, gobeo gebaratarren armaetxea, eta batez ere Santa Maria Katedrala, Euskadiko monumentu nagusietako bat. Tenplua ezagutzeko, Santa Maria plazan gaude orain, erdiaroko muinoaren punturik kaltuenean. Puntu honetan finkatu zen gazteizko antzinako erriska, iriaren jatorria. Santa Maria katedrala iribildua inguratu zuen lehen arresiaren parte izan zen, aurkitutako aztarnek eta eraikina zeharkatzen duen erronda ibilbideak adierazten duten moduan. Tenplua birgaitzeko lanak aprobetsatuz, obretan eta irekita bizita giratuen programari hasiera eman zitzaion. Ekimenak denboran zeharreko bidaia batean murgiltzen ditu bizitariak, eraikinaren jatorria eta honen finkapenerako lanak ezagutzeko. Santa Maria Katedrala, gizateriaren ondare izendatu zuten, iparaldeko barnealdeko doneiakue bidearen testu inguruan. Bere historiak bizitari ugari liuratu ditu, baita nazioarteko idaz le ospetsuak ere, Ken folet kasu. Katedralean inspiratu zen lurraren zutabeak eleberriaren bigarren atala idazteko. Hiriaren historiari eta lehen arresiari buruz gehiago jakiteko, arategian kantoira hurbilduko gara. Hemen, arresiaren lorategia dugu zain. Lehen defentsa sistemaren zati berreskuratuetako bat hartzen du, kasu honetan mila bederatzireuntairurogeikoa markadan zahar berritu zena puntu horretatik ere ikus dezakegu gaurik motzena murala. Arresiaren beste aldean, Frai Zakarias Martínez Kaletik, eskoriatza eskibel jauregia ikus dezakegu. Irian nobekien kontserbatzen den errenazimenduko eraikina da. Victoria Anda Eskibelek eta Fernan López Eskoriatzak sustatu zuten, Ingalaterrako Enrique Zortzigarren eta Aragoiko Katalina Erreke Erreginen medikua izan zenak portada platerezkoa nabarmentzen da, non eskoriatza eskibel senare mazteen bustoak ikus daitezkeen. Fraizakarias Martínez Kaletik jarraituz, orain, gazteizko garaipena muralari erreparatuko diogu. Jors de la Turren kuadro batean inspiratzen da. Gazteiz, dama handi bezala irudikatuta, karta partida bat jokatzen ari da gizon batekin, botere ustelaren simbolo gizona trampak egiten saiatzen da eta errotasunez jendeari kartak erakusten dizkio. Baina gazteizko herria simbolizatzen duen zerbitzariak tramparen berri ematen dio bere Andreari. Arkitektura errena zentistaren beste adibide bat ezagutzera hurbilduko gara, Monte Hermoso jauregia. Hamasei mendearen hasieran eraiki zuen ortuño de deagirrek. Eraikinaren izena, Jabeetako bat izan zen Maria Antonia Salcedo Txabarri Andreari zordio. Hemezortzigarren mendean Monte Hermosoko Markesa titulua eman baitzioten. Jauregia Moia Dominikarrentzako komentu izateko proiektatu zuten, baina ez zen horretara iritsi. Familia egoitza bihurtu zen. Josef Bonaparteren gortearen egoitza izan zen aldi baterako, eta kuartela irugarren karlistaldian estilo neogotikoko erreformasakonak sakonak jasan zituen emeretzigarren mendean, eta gaur egun udal kulturgune bat dago bertan. Jauregia, iriko urbiltegi zaharrarekin komunikatuta dago, gazteizko erakusketa gune nagusietako batekin. Frai Zakarias Martinezetik abiatuko gara berriro. Bertan daude berreskuratutako amaikagarren mendeko erdiaroko arresiaren beste zati bat eta antzinako elur zulo bat. Kasu honetan, defentsa sistemaren birsorkuntzan zehaztasun historikoa nagusitu zen. Kontserbatzen zen arlangaitzorma errespetatu zen, eta zedrozko egurrezko egitura bat erantzi jatorrizko altuerara iritsi arte. Horrela, erronda pasabide zaharrarekin bat datorren begiratoki bat sortu zen. Proiektu honek aipamen berezia jaso zuen Europa Nostra sarietan. Bestalde, arresiaren ondoko elur zuloak emeretzigarren mendeko iria izotze zornitzeko balio izan zuen. Urrengo geraldia, goiuri jauregiari eskainiko diogu, gazteizko arkitektura errena adibiderik onenetarikoa. Mila hogeita emezortzi, eta mila bosteunta berrogeita bat artean eraiki zen, Martin de Salinas jaunaren aginduz, Carlos Bosgarrena enperadorearen enbaixadorearen aginduz. Udalak iriaren defentsa gaitasuna arriskuan ez jartzeko moduan eraikiz ezatela eskatu zuen, erdiaroko arresiaren egoaldea baitzen. Orain orain, murruetako batzuk ikus daitezke eraikinaren barrualdean. Antzina, iparraldeko fatxadatik sartzen zen eraikinera. Sarrera horretan, lehoiek eutxitako salinatarren armarria duen lehoburdu nataria eta bizutabe korintiar daude. Egoaldeko fatxadan, berriz, azken solairuko galeria ireki handia eta izkinako armarria nabarmentzen dira. Orain, Aiotz plazan jarriko dugu harreta, burui plaza bezala, historia singuratuta baitago era bat. Bere izena, Aiotz gazteiztarrari zordio, berrogeita emezortzi zentimetroko burdinazko aiztoa. Garai batean, iriko prokuradore sindiko nagusiak horren gainean kargua zin egiten zuen gazteizko ospearen, ohorearen, okasunaren, usadioen eta ohituren defendatzailetza tartzen zen besteak beste. Aiotzaren aurrean zineginez, eginez, bere burua eskaintzen zuen bere egitekoa zintzoki defendatuko zuela bermatzeko. Oiturak emeretzigarren mendearen erdialdera arte iraun zuen, baina ez da dokumentatu zigorra inoiz ezarri zenik. Aiotzaren erreplika bat dago ikusgai San Miguelen kanpoko absidean jatorrizkoa uda artxiboan gordetzen da. Aiotz plaza ere ezaguna da, ostalaritza gune eta merkatu zein azoken kokaleku gisa. Gainera, hemendik San Vicente Eliza ikus daiteke, erdiaroko irigunean eraiki zen azken templu gotikoa. Amabos garren mendearen amaierakoa da. Eliza eraikitzeko, gazteizko erriska arresiaren egoaldetik babesten zuen antzinako gaztelu baten murruak baliatu zituzten mila laure unta lauan, errege erregina katolikoek gotorlekua eraistea agindu zuten, eta gaur egungo eliza eraikitzea. San Vicente, areto oin planoa duten tenpluen adibiden nabarienetako bat da Euskadin, altuera bereko hiru nabe baita uzka. Horien gainean, estalki arte bat dago, eta bertan, itxasontzi alderantzizkatuaren itxura duen egurrezko armazoia. Dorrea, emeretzigarren mendearen amaierakoa da estilo neobizantziarrekoa. Alaber, sarrerako arkupeak nabar mentzen dira, San Francisco komentu desagertuaren zutabe toskanarrak erabili zeraiki zirenak. Ibilbidearen amaierara hurbiltzen ari gara, iriko obra monumental handienetako batekin. Arkupeak. Hemezortzigarren mendearen eta emeretzigarren mendearen hasieraren artean eraiki ziren. Justo Antonio Lagibel arkitekturaren jeinuaren obra dira, eta erdi aroko iriaren eta zabalgunen neoklasikoaren artean zegoen nogeita iru metroko desnibela gainditzeko balio izan zuten. Bizat irituzte. Egaleko arkupeak, Mateo Moraza kalera ematen dutenak, eta judizioaren arkupeak, San Francisco aldapan. Obra osatzen duten eraikinak, argia ahalik eta keien aprobetsatzeko diseinatu ziren. Arkupedun eremua mua egoaldera begira dago, eta eguraldi txarretik babestuta paseatzeko aukera ematen du. Azkenik, San Miguel Elizara iritsi gara. Izen bereko ermita baten gainean eraiki zuten, mila eunda lauro geita bateko erriko foruan zina egiteko Eliza gisa izendatua. Hau da, gazteizko gobernariek beren karguen zina egiten zuten lekua izan zen. Tenplu hau, iriaren zaindaria den Andre Maria Zuria gurtzeko tokia da. Gaur egungo eraikinak, iru nabedu noin gelu angelu zuzena dauka. Gotikoa da, eta amalaugarren mendetik amaseigarren bitartean eraiki zuten. Barrualdean, erretaula nagusia, koru platerezkoa eta Andre Maria Zuriaren kapera nabarmentzen dira. Kampoaldean, done Mikelen zokoa nabarmentzen da, edegile kalean dagoen txoko bitxia amasei garren mendeko dorrearen azpian. Azpimarratzekoak dira alaber, portada nagusia, amalaugarren mendearen bukaerakoa eta Andre Maria Zuriaren norma hobia. Bertan, zaindariaren jatorrizko tailaren erreplika bat dago. Jatorrizkoa arte sakratuaren museoan dago. Amaitzeko, abuztuaren lautik bederatzira ospatzen diren gazteizko jaietarako gonbidapena luzatu nahi dizuegu. Andre Maria Zuriaren Orma Obiaren parean, San Migueleko Balkoian, Zeledonen eskultura dago, iriko jaien ikurra. Arabar baserritarraren jantzkera tipikoa darama, txapela, brusa eta abarkekin, eta beti aterkiarekin batera doa. Abuztuaren lauan, Zeledonen panpina San Migueleko dorretik jaizten da, Andre Maria Zuriaren jaiei hasiera emanez. Ondoren, panpinaren lekukoa hartzen du pertsona batek, Andre María Zuriaren plaza zeharkatzen du jendetzaren artean, balkoira iritsi arte. Azken egunean, Panpina Elizako dorrera igoko da berriro, jaiei amaiera emateko. Mila bederatzere unta berrogeita mazazpigarren urtetik irauten duen tradizioa da. Eta onela amaitu da almendraren ibilbidea. Eskerrik asko gazteizko historian zehar ibilbidea hau gurekin egiteagatik.